Horren konzentrazio egun bertan egun nien, iraili usto zala, ez da horreko hain bat. Iraili, dana, horrek egin irun lekuten. Bai, hemen jartzen dago, irailaren lauan. 1922ko irailaren lauan. Lauan jartzen dago. Zangotzan, Usurbilen eta Durangon. Eta zelan joan zinen zu horra ba, nogaz? Hor uste, ez da giziko teneroz, haitek esozal patxo eta garitasko Durangora, gure gozo. Zer da horra, batxera esan. Niak horrela zen, krenak gora eta berak iratu bari egun guztien egon zira. Zan konzentrazio bat, uste dozala, ez da gindoko organizatu dugu zan, seguramente alderdize peine hori nahi zen ozan. Zera, mendigo izaldien bilerak. Uste dut, irulekuten egia, araban ez, Nafarroan, Gipuzkoan, Bizkaian. Ia gurenean, zela. Garitan da patxon ondotik aldenez gero egun guztien, etxeratorriak. Hoi ginen, da, eskurtiko frontoia daurlekutik, haren ostio, diferente da, danak, nizela hori bat egun, zela. San Roque daño. Hor bat, da, handik, Elixako torria, uste zen, arkazka, Baitan agentes beterik. Ipiniti eguen esenario handi bat, adarrakin, zueizen adarrakin da, danak berrez digite, teguna moduen, da, mutiko morduen, da, antxea hori giuzan jarritu. Da, zera etortzen, mendigo izan dira. Txekitu gertakuek eta doktore, akamera zuzizia eta prakamera reira zagin txapela egin. Dik uste dut gutxi egizela nazionalista. Hango berbabizek eta diarrak eta kantuek eta, bueno, izan sekule mutiko denboran hainbeste lagun deku baten ez dut ikusi.